Egunon Arratsaldeon, ongi etorri unitate berri honetara. Bigarren unitatea, sistema ekonomikoa landuko dugu. Sistema ekonomiko horretan, dauden atalak dira hurrengo hauek. Jarduera ekonomikoa, bilakaera, ekonomiaren osagaiak, etxeko ekonomia eta oinarrizko kontzeptua. Lehenengo puntua, jarduera ekonomikoa. Jarduera ekonomia ez da zera, mende honetan edo aurreko mendean asmatutako berrikuntza. Ekonomia gizakia dagoenetik existitu egin da. Modu batez edo besteaz. Ez zen beharrezkoa zera hori txanponak egotea, trukea izan zitekeen. Hau da, gizakia dagoenetik bere bete beharrak asetzeko importantea da. Gaur egunean, gure gizartean, nola funtzionatzen du? Bereizten dugu, zera gure eguneroko bizimodu aurrera joateko bereizten ditugu, zera ondasunak eta zerbitzuak. Biak ezinbestekoak dira gure eguneroko bizitza, gure eguneroko ekonomia aurrera joateko, horretarako egiten dugu lana. Ondasunak lortzeko edo zerbitzua lortzeko. Zeintzuk dira ondasunak? Ondasunak nolabait superlaburtura objektuak dira. Zeintzuk dira zerbitzuak? Ez dira objektuak, ezin dituzu ukitu. Orain ikusiko ditugu adibidea. Adibidez, zapata pare bat hori dira ukitu aldituzu. Horiek dira ondasuna. Ondasuna. Baina, demagun, zera bankura zoazenean hor, banku aurrean laguntzen dizun pertsona, hotel batean dagoen langile bate, zera hori irakasle bera, gazkina, taxi, autobus bat gidatzen duen pertsona, horrek pertsona horiek lan bat egiten dute, lan hori ezin dira ukitu, pertsona horiek formakuntza badokate, eskaintzen dizutena da, ez da ondasuna, hori izango da, zerbitzua, zerbitzua, beraz, ondo beriztu behar ditugu, zeintzu diren bien arteko desberdintasuna. Bata materiala da, ondasuna, eta zerbitzua ez da ukitzen ez duzu ikusten. Demagun mediku batek hori bere ikasketak egin ditu, eta zuzua zenean bere bila, zerbait mintzen zaituelako, bera lagunduko dizu, baina zuk ezin duzu bere lana ukitu, hortik ez diraterako zapata, liburuak, ez dakit. Kontrolatu behar dugun beste kontzeptu importantea, ikasle horretan dira zer den eskaintza eta zer den eskaria. Aurrekoa bezala, eskaintza eta eskarian hori sistema kapitalistari dagozkio, gero ikusiko dugu hurrengo puntu. Orduan, gure sistema kapitalista horretan, eskaintza eta eskaria dira prezioak ezartzen dituena. Irudi horretan dituzue. Zer egingo du emakume honek argi dago? Produktu bera baldin bada, kalitate bera baldin bada, erosiko du merkeena dena. Zer egin beharko du beste pertsona? Adi egon beharko du, azaldu nahi baditu bere produktua, bere ondasunak. Orduan, prezioa izango da, zera hori eskaintza eta eskarien arteko dagoen harreman. Zenbat fase ditu jarduera ekonomikoak? 3, ekoizpena, produktua ekoizten denean, izan daiteke zera hori jaten ditugu tomatea, patatak, oi askoak, edo lantegi batetik ateratzen duen proiektua berdin dit, banaketa, produktu hori baraza sortzen delekutik, kontsumidorearen gana heltzen denean, eta 3. puntuak litzateke kontsuma. Gukeuk supermerkatuan demagun, erosten ditugunean. Hemen daukazue beste modu batez izan da, kasu honetan da nekazari batek, bere produktua jasotzen ditu, beste langile batzu produktu horiek jaso eta saltzen diren lekutara, salgai dauden lekutara eramango ditu, eta 3. pauso izango da kontsumoa bera. Ekonomia jarduera ekonomiko horietan 3 sektore agertzen dira.
azken boladan esaten dute, azken boladan zen informatika dela eta laugarren sektore bat egon daitekela. Guazen ikustera lehenengo hirurak. Lehenengo sektore, sektor primario, bale? Kasu horretan, naturatik ateratako produktuak dira. Eta produktu horiek ez ditugu eraldatzen, bale? Beraz, nekazaritza, beraz, abeltzaintza, arrantza eta mineria horiek daude sartuta lehenengo sektorean. Baina ez ahaztu, produktuak ezin daitezke eraldatu. Zapata batzuk, adibidez, naiz eta zera hori larruzkoak izan, ez ditugu sartzen hemen. Sartzen ditugu ja bigarren sektorean. Hemen, naturatik ateratako produktu horiek eraldatzen ditugunean. Adibidez, zapata horiek, larruzko zera horiek aldatzen ditugu eta bihurtzen ditugu zapatak. Eta hirugarren sektorea, dira zerbitzuak. Irakasle batek egiten duena, zapatak erosten dituzunean, aholkatzen dizun saltzailea. Supermerkatu batean dagoen kutsako pertsona, gazkin batean dagoen neskak edo mutilak zuri laguntzeko gidaria bera, medikoak hainbat eta hainbat lan zerbitzuak eskaintzen dituztenak hori daude hirugarren sektorea. Gero beste kontu inportantea da kontrolatzea zer den barne produktu gordina. Barne produktu gordina horrek adierazten digu herrialde baten aberastasuna. Gero eta barne produktu gordina handiago izan, hemen dituzu zera hori kolori irune, gero eta ilunagoa, gero eta aberatsagoa izango da herrialde hori. Orduan ikusten dituzu Estatu Batuak, ikusten dituzu Europa, ikusten dituzu gero zain ilunak eta hori. Beraz, eta gero zera herrialde pobrea, kolorea ahulagoa da. Haien barne produktu gordina, askoz pobreagoa delako. Atal hori landuko dugu hobeto azken puntua. Eta honekin ematen dugu bukatutzat ikasgai honen lehenengo puntua.